40 urte dira Gaztetxo Antzerki Eskola sortu zenetik, Salesianos Donostia ikastetxearen eskutik edo bultzatuta, eta 20 urte hauetan taldearen ilusioarekin eta lan handiarekin joan gara erronka handiagoak heltzen. Abisatu zutenean, saria eman digute. Zer? Guri? Bai, eta bueno, eta hasi ginen abisatzen, gure familiarrei, zeren azkenean musikala ere ez da bakarrik gu, baizik eta baita ere gure familiarrak hor daude sartua. Guk honetan, jartzen dugu ilusioa, emozioa eta pasioa, ez? Eta suposatzen hori jendeari iristen zaiola, ez? Ahí dentro, aunque no lo parezca, la gente viene a vernos y ve solo a un pequeño grupo de personas, pero estamos como 80 personas aproximadamente entre lo que se ve en escena y lo que se ve por detrás también. Con el teatro al final haces sentir y haces emocionar a la gente. Y a través de eso puedes enseñar una barbaridad de cosas, desde la tolerancia, desde la resolución de problemas en un escenario, el hablar en público. Barruan baita guretzat garrantzitsua da gazteengan balore batzuk edo bizitza balore batzuk erakustea eta sustatzea, ez? Erantzukizuna, talde lana. ¿Sabes lo que tiene el teatro? Que puede enseñarte muchísimas más cosas que por mucho debate, por muchas cosas que intentes enseñarle a una persona, quizá no puedas conseguir. Suposatzen azkenean emozio horrek, jendea bultzatzen duela eta mugitzen duela, ez dakit, orain esker ona hori emateko eta guretzat, izugarri harrotasuna eta izugarri ilusioa egin diguna. Por supuesto, es un reconocimiento público y que nos pueda ver más gente todavía y que pueda venir a disfrutar con nosotros y que nosotros podamos disfrutar también con más. Ja, jo, kriston poza, ez? Eske ez dago beste sentsaziorik, harro egiten duzun lana.